LS edo Russell Sandersen akoplamendua aztertuko dugu. E, Gora ezazuea akoplamendu hau erabilgarria dala, daukagune atomoaren zenbaki atomikoa, ba, hogeta amar baino txikiagoa denean, adenean, alda atomoa harinak ditugunean. E, hemen daukagun akoplamendua, oinarritzen da hemen txe daukazuen artikulu honetan, Russell eta Sandersek e, idatzitako artikuluan, ikusten duzu e, zein den izenburua new regularities in the spectra of the alkaline earths. E, ze, eta bitu, zein den e, aldizkaria, astrofizikako aldizkari bat e, da. E, hauen ardura zen e, ulertzea espektroak, atomoen espektroak, eta zeintzuk ziren, ateratzen ziren e, energia mailak. Horretarako, ez da nahikoa, a, asterutako atomoen elektroen konfigurazioa, ze hor txagertzen diren e, energia maila baino gehiago ikusten zirelako spektroetan, Eta spektroak ulertzea ezinbestekoa da, izarretan agertzen diren e, atomoak zintzut diren e, ulertzeko, eta zein egoratan dauden ulertzeko ere. Hala eta ez guztiz ere, da baita ikustea ze urteetan argitaratu egin zen, mi eta beratziun eta hogeta bostean. E, kontuan izan, ez ekuazioa argitratu zara urte berean. Beraz, egin zuten e, asterpena erabat e, ba, e, fenomenologikoa zen beraz hainbat urbilk, hurbilketetan oinarrituta, baina oso intuiziarekin jarraituz, oso erabilgarria da hori bera aztertzeko atomoetan agertzen diren energia mailak e, oieke astertzeko. Bueno, E, kasu honetan, Russell Sandersen akoplamendu horretzeko erabiltzen dugun Hamilton darren hurbilketa hause dugu, alde bat daukagu H0, gero daukagu H1, eta H2 perturbazio bezala e, erabiltzen zuden, hau da, espin horbiten arteko akoplamendua. Atomo harinetan hause txikia bat Orduan, H0-ren ekarpena horatzen badugu, hause, ba, ba, H0, gora zazue H0-ren hurbilketan dagoela elektroiak independenteki bezala tratatzen ditugula eta hortaz gain ba, ere mutzentraren urbilketa dugula hori da lata, orduan H0 Hamilton darrori ba, trukakorra dugu elektroien momentu angeluaren, elektro bakoitzen momentu angeluaren karratuarekin bere LI ba, Z-arekiko daukogun projekzioarekin espina elektroi guztien espinarekin eta SI ba Zarekin, bueno, espinarekin normala da ze espina elektroen espina beti konstante delako, ez? Baina baita elektroen espinen proiekzioarekin. Hori da lata, orduan H0 erabilita daukagun egoeren egoerak zehazteko erabiltzen dugun zenbaki kuantikoak dira alde batetik eh, NI, oda Hamilton darrekin lotutakoa, alde batez beste L zenbaki kuantikoa, L karratuarekin luta dagoena, M araspi L i, L i zetarekin luta dagoena, eta M S i, espinaren proekzioa S i zetarekin luta dagoena, eta espinegoera ematen duena. Zer gertatzen da? Beste ekarpen hauek kontutan hartzen ditugunean, beraz, eremu zentrala jaka zuretan ez daukagu, eta gero hortaz gain daukagu espinol bitan arteko akoplamendua, non ja, LI karratu ez da zenbaki eh, kuantiko ona, eta eta LI karratu ez da zenbaki kuantiko ona, eta ez da LIZ, edaukagun, ze, eh, energia potentziala zentrala ez darako. Hortaz gain ja, SIZ ez da zenbaki kuantiko ona, beraz, ekarpen hau ze dugulako ere Orduan, hau dela eta emintxeokon zenbaki kuantikoak eragi hauek, ez dira erabilgarriak egoerak zehazteko. Orduan, zeintzu dira ze eragiak erabiltzak egu egoerak zehazteko? Ze eragiak izango dira trukakorrak kasunetan daukagun Hamilton dar guztionekin? Bueno, LI bakoitzak ez dira trukakorrak, baina... Hemen txek, kanpoindarrik ez daukagunez, sistema osoaren momentu angeloar osoa, da elektroi guztien momentu angeloaren batura, hori bai kontxe batuko dala. Duan, ele karratu, bai izango dugula eragie egokia oda Hamilton darrekin, trukakorra izango duguna. Gauza bera, s karratuarekin, oda espin, zizt, elektroi guztien espin osoaren baturaren karratua ere izango dugu. Ze Uin funtzio antisimetriko izan behar dugu, beraz, ezin dugu zehaztu, zein izango den, elektu bakoitzaren espina, baina espina osoa bai. Eta gero, bestaldetik, hemen txedaukagun ekarpena hori dugula eta baita, ba, e, momentu angeluar osoa ero definitu dezakegu, J, non J hori momentu gelo bezala ditu dezakegu, non hori izango dugun L, G, S. L izan da momentu osoa eta S sistemaren e, spin osoa. Ba, era horrekin definitzen dugun J karratu eragilea, honen karratua dana, baita sistemaren e, Hamilton darrekin trukakorra izango dugula, honen trukakorra dugulako. Eta baita honen Z osagaia. JZ baita trukakorra izango du. Orduan, hau dalata, kasunetan, guzti hauek, eragi guzti hauek, izan da, ba, kasu honetan emitxe daukagun jamitun dar oso hause e, daukagula, egoerak zehazteko erabilitzak egu, ba, e, zenbaki kuantikoak ondorengoak izango dira. Alde batetik, L. L zenbaki kuantikoa, L karratuarekin egongo da lotuta. Bestatetik S. S zenbaki kuantikoa, S karratuarekin izango dugu lotuta. J zenbakiko antikoa, J lotuta daukaguna, eta J lotuta izango dugun zenbakiko antikoa M aspi J bezala izendatuko du. Beraz, kasunetan, egoerak, era honetan, adiraziko ditu. Beraz, hau izango dira guk, erabilitzak egun zenbaki kuantikoak, egoerak zehazteko baldin eta gure Hamilton darra, hemen txea iru ekarpen hauetaz, hauekin osotuta bada. Baina, mentsa daukagun interesa ontaz gain, da ikustea energia egoera hauen energia egoera honek duen L edo S edo J edo MJaren menpean. Nola astertu hori? Nola ordenatu egoera hoien energia? Hori da honek duen e, interesa. Ze, azken finean, guk astertu nahi duguna da, zein den, oinarizko egoerari dago kion ezaugarriak berriro ere bere bere azterpen elektronikoa, konfigurazio elektronikoa egiterakoa, nortzen da zegoen, hainbat egoera diferenteak e, ateratzen genituen, non endakatuak zeuden, orduan beste ekarpen hoiek behar ditugu, atxe bat eta atxe bi ekarpenak behar ditugu, aztertzeko oie, guztietatik zeinik duen energia bajuena eta zeinik duen lehenengo egoera itzikatuak eta bat. Orduan, oraintzi daukagun gure interesa eta gure erronka izango da baita egoera hauek ze gain zein den egoera hoien energia. Eta hori egiteko badaukagu arau batzuk. E, erabiltzen diren hauek egiteko, hauek astertzeko erabiltzen diren arauak junden arauak deitzen dira. Junden arauak deitzen dira. Bueno, junden arauak aipagar, ba, junden araba jun, da fizikari alemaniarra da, eta junden arabak ere ipagaria dugu, mia beratzen eta gota zazpikoak dira. Eta referentzia bezala erabiltzazue rodien ekuazioa, hogeita bostean ateratzala. Ordan, araba hauek, zer esanik ez, baita, fenomenologikoak dira, urbilketaz, gozita daude, urbilketen bidez ateratako arau fenomenologiko batzuk dira, Orduan, gerta daiteke atomo batzuetan ala guzti hauek ba, erabilkarrek izizatea, baina bai egia da askotan erabiltzen dugula. Askotan aplikagarria dura atomo guztien ezaugarriak aztertzeko. Orduan, oso erabilgarriak eta importanteak ditugun arabak dira. Izatez, junden arauak, hiru arauak dira. Ointxe aztertuko ditugu, ze, aipatuko ditugu behintzat, zeintzu diren hiru ara horiek. Ze gero hauek benetan sakonki ulertzeko praktikaren bidez egin behar dugu hainbat adibideak aztertuko ditu horretarako. Baina gure lehenengo urratzo bezala egin gutuko izango da ebintxe, lehenengo puntu bezala, nego pausu bezala, e, aipatuko ditugu zeintzu diren arauak. Lehenengo eta ben, ekarpena hundien adoguena, behintzat, eragina hundien adoguena, eserekin, sistema osoaren eserekin dago erlazionatuta. Orduan, horrek markatzen du neurri gehien batean, neurri ondien batean sistemaren energia. Eta eserekin erekin lotutako energiaren erlazioa ondo horren guada. Zen bat eta S ondiago izan, orduan egoera horrek duen energia txikioa dugula. Ordan exi S maksimori dagokio energia bajuena, oinarrizko energia. Izatez, horretarako, ondo legoke, gogora ezazu ze gertatzen zen, helioren kasuan, sehortxe bai astertuko nola, oinarezko egoera, eta lehen gero kitzikatuak, eta bar. Bueno, e, zerkatik gertatzen da hori, zaituko gara pixka bat behintzat, azterpen fenomenologikoak izan arren, bala, eo, urbilketak edo e, intuitiboki emandako azalpenak emote. Zerkatik gertatzen da erlazio hause. E, hause dago erlazionatuta uin funtzioak izan behar duen antisimetriarekin. Gora zazue, ez ezen maksimoan egon da, Ordan espinari dagokion ekarpena simetrikoa dala. Baina hori funtzioak beraz badauka bere egoera espazialekin lotutako ekarpen hori. Ekarpen hori antisimetrikoa izango da. Eta egoera antisimetrikoa edo ekarpen espaziala antisimetrikoa izan da horri dagokion energia potentzialen batez bestekoa minimoa da, txikiena dugu. Eta horregatik dugu ese maksimoa izan da energia bajuena izatea espero dugu. Bueno, hau dugu lehenengo araba. Oraintxe, goaz, bigarren araba, bigarren junden araba astertzerakoan. Orduan, behi eta esen egoera, zehaztu bat dugu, orduan, urrengo, in, urrengo asterpena dago lotuta. Orduan, S zehaztua izan da, S baterako dugun L ere posibleak diren Lren balioak zenbat. Eta L, handiena izan, berriro energia ba, joa dugu. Hori, zergatik gertatzen da berriro, eh? gara, azterpen nola baita kualitatibo bat ema, eh, ematen. Ba, demagun, bi elektroi bat dugula, ba, lehenengo eta behin elektroi bat jarriko dugu, eta elektroia ba, daukagu irudi klasiko baten bidez, hemen txen iguruan daukagu bueltak zirkunferentzia bat osotzen. Ha, hemen dugu elektroia eta gorrian dana da nuklea dugu. Bueno, beste elektroi bat badugu, energia minimizatzeko emetik, edo lehenengo honetatik, alik eta urrunen egotea nahi dugu. Orduan, energia minimoa duen egoeran, egonda, bigarren elektroia alik eta urrunen badago, eta beti alik eta urrunen egonda, horrek esan edo baita zirkunferentzi berean egongo dala. Eta zirkunferentzi berean egonda, elektroi bien momentu angeloarrak batzerakoan maksimoak egiten egiten zaigu. Zirkunferentzi berean ez badaude, orduan e, egoera horri dagokion momentu angeloarra, ba, e, zirkunferentzi berean egondarekin konparatuz txikiagoa izango litzateke eta zirkunferentzi berean ez badaude, ez lirateke alik eta urrunen egongo, eta orduan, hori dago kion energia potentziala, haundiago izango litzateke, beraz, egoera horretan egonik, energia haundiagoa izatea, espero dugu. Beraz, hori da nola baiteko ba, azterpen edo azalpen kualitatiboa. Baina, hortaz gain, gauza bat komentatu behar dugu, e, egon daitezken L edo L eta posibleak diren L-ak eta S-en kombinazioak ez dira posibleak. E, zer dela Bueno, e, uin funtzioak, uin funtzioak bizatitan baratu den zakegu, zati espaziala alde batetik, espaziala, eta gero bestaldetik e, espinarekin lotutako ekarpena, espina. Zati espaziala, nola bait, dago lotuta honek zehazten du, edo markatzen du zein den sistema osoaren momentuan geloarra l baki Eta espinarekin lotutako ekarpena markatzen du zein den sistema horen, sistema osoaren, s osoa, eze s baki kuantikoa. uin funtzioa, pete behar du, antisimetriko izatea. Beraz, uin funtzioa antisimetrikoa izan behar du. Baina, klaro, segun eta zein den S eta L eren balioak gerta diteke metik ateratzen zaikun funtzio antisimetriko ez izatea. Hau da, gora ezazua adibidez. Ba, S maksimo izan da, espinari dago keonek simetrikoa dala. Eta S maksimo minus bat te, dago kion azpizpazio horren da, orduan antisimetrikoa. Eta horrela, bai? Ba, ekarpen e, espaziai dago kionez, gauza bera, L maksimoan egonda, Orduan, uinfuntzioan, funtzio uin simetriko izango dugu, ekarpen espaziala simetriko izango dugu. Urrengoari ele maksimum minus batean egon da, antisimetrikoa. Beraz, kombinaketa izan behar da egokia, non, bi hauen biderkaura, beraz, bat simetrikoa bada, beste antisimetrikoa izan behar du, eta ez? Espinian ekarpena antisimetrikoa bada, edo simetrikoa bada, ba, ekarpen espaziala antisimetrikoa izan beharko da. Beraz, hori ba, ori, ori kontutan izan da, edozein L eta S-en balioen kombinazioak ez dira, ez dira posibila. Beraz hori kontutan hartu beharko dugu ere. Bueno, badaude, beraz, bigarren e, junden araua aipatu dugu, eta azkenik e, falta zaiguna da e, irugarren junden araua. Eta irugarren junden araua dago lotuta, hemen dagoen ba, ekarpen honekin. E, espin orbiten arteko, ba, ekarpen honekin dago erlazionuta. Non, honen arabera, ba, hemen txaukagun zenbaki kuantiko egokia j karratua izango dugun. Eta hau ekarpen hause, bastertuko dugu perturbatiboki. Orduan, bain eta l eta s eren balioak zehaztuta egonda, ba, Aztertuko dugu, zeintzuk diren, a, L eta S oiei dagozkien, hainbat, J-ren e, balio posibleak. Ordan, L eta S-en kombinazioak astertzen dira, j balioak emoteko. Eta hori da, junden araba. Bueno, Hori da, irugarren. Junden araba, L, zenbaki kuantikoa, eta S, zenbaki kuantikoa kombinatuz, ba, era horrekin, lortzen dugu, posibleak izan ditezken, j zenbaki kuantikoen balioak. Eta, hauek, bi posibilitate izan dizakegu Jren arabera. Azpigeruzaren, azpigeruzaren, edo adibide praktikoak ikusterakoan ikusiko dugu honek ze esan eduen azpigeruza horri zeri dagokio. Bueno, azpigeruzaren okupazioa, ba, erdia baino, uh, baino txikioa bada, bakatu jarriko dugu emetxe lehenengo ardia, baino txikioa badugu, orduan, zenbat eta jota txikiago izan, energia txikiago izango dugu. Eta, aspi geruzaren okupazioa aldrebez, erdia baina ondia odenean, orduan, zenbat eta jota zenbaki kuantiko ondia goizan, orduan, energien balioa ere, Ea handiagoa izango dugu. Bai. Bueno, hau da, egon daitezken, JN arabera, egon daitezken bi posibilitateak. Izatez, izatez, lehen aipatu dugun bezala, egiten duguna da, e, espinio orbitari dagokion, kion, ekarpena, e H2 horren, egoeraren batez besteko astertzen du, pertu bat iboki astertzeko ekarpen hori. Beraz, horretarako egin behar duguna da, gure egoerak daukan L, S, J, M, J, hau da gure egoera, Beraz, h biri dagokion ekarpena berriro jarrita hause dugu. Hause dugu li biderkaura eskalarra si eta berriro hemen daukagu lsjmj. Beraz, egin behar dugu gauze, hau astertzeko bignar eta ekarren teorema erabiltzakegu, baina hemen gara hortxe sartuko, ez da gure helburu honetatik eh, kanpo dago nola bait, Eta hori egiten badugu, baina berri esaten dizuet, ez da hori kasuetan interesantzaidana, era honetan adieraz ezaken, da hause adieraztea, ba L eta S eren L osoa eta S osoaren funtzioan. Horretarako, izango gogunuken hemen txea kanpora, aterako litza funtzio bat L eta S funtzioan, eta hemen barruan geratuko litza eguke ondoren goa, J, M, J, berri hemen barruan daukagu L, biderka obra eskalarra S, eta berriro L, S, J, M, J. Berriro daukagun L, S hori, hori bai jarri dezakegula J haren funtzioan, ezta? da? hori berriro jartzen badugu gore hori, hemen daukaguna da bat biren, J karratu minus, L karratu minus, Eze karratu, diren guzti hauek dira eragiak e, Mentxe ere eragiak ditugun bezala. Eta hemetxe ze ateratzen den aztertzeko egin behar duguna da zuzenean hementxeko on eragile hause egoera e, honen funtzioan aplikatu, baina izatez egoera hause hementxeko on autofuntzioa da. Orduan j karratu honen gainean aplikatzerakoan ateratzen zaiguna da h barra karratu j bider j bi bat, bai? Gauza bera l karratuarekin eta s karratuarekin. Orduan hori egiten badugu zuzenean ateratzen zaiguna da h barra karratu sati g funtzioa l eta s funtzioan duguna eta gero hementxe ondorengo zenbakia. J, bider J gehi bat, minus L, bider L gehi bat, minus S, bider S gehi bat. Hau da, ateratzen zaiguna. Eta, eraz, ja, badaukagu, badaukagu zein den e, azkeneko ekarpen honi dagokion ekarpen. Eta izatez, ementzatzen daukagun uin funtzioa, bueno, barkatu, ementzatzen daukagun funtzioa, Honek aldatzen du bera dirazpena segun eta aspirurusaren okupazioa. Aspirurusaren okupazioa ba, e, erdia baino txikioa bada edo erdia baino ondioa bada orduan bere ikurra horren arabera aldatu egiten da. Eta izatez, ba, gian interesantea izan daiteke, ba, kalkulatu dezakegu, baita zein den, ba, aldamenean dauden bi joten arteko aldea. Hau da, aldea, aldea energian dinot. Da, biegoera, konparatzen bat dugu, bi egoeren energia. Jaken bat eta joten energia. Konparatzen bat ditugu, L eta S berdinak izan da. Orduan, ba, hoien arteko aldea, deituko dugu aldea, konparatzen bat dugu, j ken bat eta L eta S berdinak izan da. Eta Jari dagokion energien aldeak egiten bat ditugu, azken finen egin duguna da, hemen txe, eh, batekin ordezkatu eta jotarekin ordezkatu eta bien arteko diferentzia egin ateratzen zaiguna ondorengoa dugu H barra karatu j, l, s, bider j, balioa horrek ze esaten digu horrek esaten diguna da zera da zenba eta j ondia hau izan orduan aldeak ere ondia huak izango direla bakarek hori esaten digu bueno, baina ez da horren, horren importantea beraz, Ja, uh, ikusi ditugu zeintzuk diren e, junden hiru e, arauak. Hiru arau hauek importanteak izango dira ba konfigurazio elektronikoan nolabait moldatzeko eta ateratzeko zein den atomoaren L osoa, S osoa, J osoa, osoa, gero eta hortaz gain ba konfigurazio elektronikoa ateratzerakoan hortze hainbat egoera endakatuak ateratzen zitzaik, zitzaizkigun eta ekarpen hori ekatxe bat eta atxe bi ekarpenak ateratzerakoan endakapen hori apurtu egiten zaigu eta hainbat egoera eta maila diferenteak ateratzen zaizkigu hortek, zer ez, maila horietan arteko energia diferentzia oso txikia izango dugu, baina hainbat energia ateratzen zaizkigu. Eta junden arauak erabilgarriak dira, ba, hainbat energia horiek nolabait ordenatzeko eta aztertzeko zein den oinarrizko energiaren dagokion mailak eta eta bar. Bueno, Hala eta guztiz ere, imaginatzen dut oraindik, orain, ze, orain dik, junden arau hauek nahiko nahiko ez argi geratzen zaizkizuela, ez da? Eta hoiek argitzeko daukagun era bakarra da enbat eh, adibideen bidez argitu ederaz praktika eraman. Nola praktikara eraman ditzakegu aipadutako junden aragoiek hori da ondoren ikusiko duguna.